Eta uste dela askotan kontzientzia hori falta zaigulako, ez? Mundu digital horretan dagoen guzti horren aurrean formakuntzari gabe eta desarrolloan edo garatzen ari den zerebro bat, gorputz bat, aurrera dan momentu horretan justu irekitzen diozu ikaragarrizko atea. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Ongizate digitala, 5 pilareak. Ongi etorri beste behin, gurera eta gaurkoan ongizate digitala landuko dugu. Ez da Maitane? Bai, erabat. Eta hemen bada hasieran pixka jendea lasaitzeko, ze erruduntasun asko sentitzen dugu, egonezin handi bada, eta pentsatu behar dugu gai guzti honetan ez daukagula aingura kognitiborik, ez daukagu adibide hori eramaten gaituenik, sostengu bat eukitzea gai hau lantzerakoan. Gu izango gea hemendik denbora batera, aingura kognitibo hori egingo duna. Ordun, hemen frustrazioa, momentu txarra pasatu ditzazkegu, eta da konturatzeko guk ez deku jaso orain arte, mugikorraren erabilera zein izan bardun, eta mendik aurrera izango da aingura hori. Hori da, askotan guk izandako eziketa horrek jokatzen du aingura modura, gure txikiak zitzerako orduan, nolabait puntu bat jarriko du erdigunean, eta horren inguruan mugituko gara. Eta aingura hori ez dugun neurrian, nora ezean sentitzen gara, eta hortxe dator, saiakera utxe egite dinamika guzti horiek eta frustrazio handi horiek. Horren gu bilakatu barrea pixka bat aingura, Beraz, ondo esan dut bezala kulpa sentimendu hori ez du tokirik, ordea erantzukizuna, erantzuteko behar hori, eta aingura hori albezain sendoena eraikitzeko beharra. Izan ere zuk esan duzu bezala gure txikiek hori hartuko dute izpide, bere txikien eziketan. Eta horretan Maitane, lehenengo pilaretako bat izango litzateke adinaren garrantzia, ezta? Eta hau funtsezkoa da, arrazoi desberdinengatik, gainetik jorratuko ditugu, baino bat neurologian egongo litzateke, ezta? Badakigu, neraben aparatu emozionala naturalki momentu horretan, ezaugarri berezi batzu dituztela, sinfonia neuronal horren batuta akunbeksak duelako, ezta? Eta beraz, nerabe oro naturalki oso impultsibilitate handian jardungo du, bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurre ikusteko lanak izango ditu. Esan bezala, arriskuak aurre ikusteko zailtasun handiak izango ditu, eta sariak lehenetxiko ditu, eta baita ere, gauza plazer sortzaileen aurrean nahikoa da esateko zailtasun handiak izango ditu. Beraz, ezaugarri horiek ditun aparatu emozional batek nekez egingo du erabilera arduratsu bat horrelako tresna potente batena. Eta ondorioz beharko dugu izan adin bat eta adinak ekartzen duen esperientzia bat garapen osasuntsu bat emateko aparatu emozionalena eta gaitasunak izateko aplikazio guzti hauek kontrolatzeko. Eta hori horrela den neurrian Maitane, beste arrazoi bat ere badugu, ezta? Eske horrek gehituko diogu, zuk esan duzun guztia, gehi, pentsatu nerabe bat, momentu hori dela guk gure balore, autoestima eta identitatea sortzen aigean momenturik garrantzitsuena. Beste bizitako etapa batzuetan ez da hainbeste, baina momentu hornetan ordun, justuki, adina garrantzia dauka, etapa honetan bereientzako bestek zer esango duten taldea, hain garrantzitsua da, kontuz horrek eragina handia izan dezake beraien nortasun propioa sortzerakoan, eta honek badakigu gero ze ondorio ekarri ditzazken. Bai, azkenean bere identitatea, autoestimu eta balore eraikera sutsu baten murgilduta daude, eta horrelako ekintza zibikoak horren beste kontsumitzak ekartzen du alde batetik guzti hauek utxaltzea, eta bestetik errepikatzeko joera handi bat ematea, zer bilatzen duen erabe batek modu naturalean onartu izatea taldean, saritua izatea, eta eduki hauek zoritxarrez neurri handi baten bazarean sarituta daude. Eta normaltasunan ikusten duten zerbait da, orduan beraientzako normala, bezala bihurtzen da normala ez danean. Alaxe da. Eta bestetik, bestelako arriskuak datozenak, adibidez jakin behar dugu, AEPD-ak dioen bezala azkenengo informean, pornografiarekiko lehenengo kontaktua 8 urteetara jetxi da, eta ez da bilaketa intentzional bat izan, baizik eta industria pornografikoak aurkitu ditu erabiltzaile hauek, eta nola dakigu hori, lehenengo kontaktuak pop-ups eta banners erotikoen bitartez etorri delako. Ez dugu gehiago sakonduko horretan, baina, nik uste dut denok dakigula pixkat nolako ondorioak izan ditzaken guzti horrek, eta era berean, nolabait naturalki dauden arriskuak ziberjazarpena adibidez. Hausnarketa bat plazaratze aldera pentsatu nork izango dituen aukera gehiago ziberjazarpen bat egiteko, bere impultsibitate handi hori duen pertsona batek, zenak
zailtasun handiak ditun bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurre ikusteko, alegia ziber jasarpen honen ondorioak bai legez lege bideen egon daitezkenak, baina baita ere emozionalki, psikologikoki egon daitezkenak, edo pertsona heldu bat, ez, zenak badakizkin, ez, ze ondorio posible egon daitezken ekintza horren atzean, bai legalak, bai moralak, bai psikoemozionalak, eta era berean, hausnartu ezagun, ekintza honen ondorioak nork kudeatuko dituen hobeto. Bere identitatea, autoestima eta baloreak sendo eraikiak dituen pertsona batek, edo sumendi emozional baten pertsona batek. Bai, ezingo du ondo erabili eta esango genduken mina egiteko gaitasun gehiago izango ditu, eta ez da hori bakarrik. Eske jasotzerakoan ere kapazitate gutxiago du hori jasotzeko. Ez daukago ikusi beharrik sare sozialak helduen artean, zenbateko ez indarkeria erabiltzen dan hor, eta supuestamente guia bagaude ez gaituta hori jasotzeko, eta mingarria egiten da. Ba, imaginatu hori, oraindikan ere eraikiera horretan dagonean. Ordun horregatik daktor beste faktore hau. Osasun mentalean dauden arazo ikaragarriak. Orain arte ez dira egon gaur egun ditugun datu guzti hauek, ez? Ordun kontutan auki behar badaukagu beste, ez? Bideo podcast oso bat honei buruz hitz egiten duguna, ez sartuko datu konkretuetara, baina eragin zuzena dauka adinaren atzerapen honetan. Zergatik ez daudelako prest oraindikan ere guzti hori erabili eta jasotzeko. Halaxe da. Beste zuk aipatutako atal horretan xe ikusten ditugu datuak, dena den liburuan daude areta xea azalduta guztiak, baino garbi dago zenbat eta goiztiarrako izan mugikorrak ondorioak latzagoak direla, ezta? Eta bukatzeko pilare honekin azkenean jakin behar dugu edo hausnartu behar dugu ez diola behar bati erantzuten, ezta? Gaur egun nik uste hau betez esan daitekela produktu hauek ez direla egokiak nerabezaroan garapen osasuntsu bat izateko. Baino, ia, desosuntxoak izateko. Bai. Eta, bueno, honekin esan nahi genukena da, variable oso garrantzitsua dela adina, baina adina atzeratzeatikan ez dula harreman osasuntxu bat ekarreko, eta hortan funtsezkoa da heziketa holistiko bat ematea. Ez da maiten, Bai, hori oso garrantzitsua da, atzeratzea ondo dago, baina bitartean ez, atzeratze hortan gaitasunak eman dizkiogu. Gaitasun digitalak, baina baita ere gaitasun emozionalak, ez? Konturatzea zer dan gailu hau, zer dagon, ez? Ze teknika psikologiko eta teknologikoak daude beraien atzean, nola geran erabiliak, eta guzti horren aurrean gero ze erantzun mota eman, ez? Baina jakin egin barra daukate informazio falta hori guztia eman egin bartzaile, ez? Eta pantaien volantean jarri aurretik. Alegia, hau guztia emateko, ez dute zertan mugikorra izan behar. Gehiago esango nuke, guzti hau eman berda, mugikorra eman baino lehen. Bai, informazio guzti hori jaso, ez? Eta ja prozesatzeko gai dienean, ordun ja erabilera ikusiko dugu, baino da jasotze hori, eta ordun hau falta zaigu, eta alderdi hortan ere emozionala, ez? Azkenen, esan duguna, berez, neuronalki azten doan gizaki bada, emozionalki ikutu edo ikutzekoa dana, sorkuntza hortan dagoena, ordun hor, geroz eta gaitasun eta herramienta gehiago eman bere sorkuntza horretan, erabilera gera hori ere ez, hobea izango du. Baina emategu atzeratu bakarrik eta gaitasun guzti horiek landu gabe, erabilera naiz eta atzeratu eta hobeagoa izan, ez da guztiz ona izango. Momentua iritsiko da, baina. Era bat, bai. Gauza guztia bezala, momentukoa, ez da. Eta horrekin jarraiki, ez, zergatik den horren garrantzitsua, ez, adin atzeratzea eta izaera edo hezkuntza heziketa holistik hori ematea, ez delako edonolako tresna bat, ez? Da tresna izaera oso zuzen bat edo zehaztuta duen tresna bat delako. Alegia, azkenengo hamarkadan hauzia jarri dugu ondo edo gaizki erabili horretan, eta ez da zieizko hauzia, ez da teknologia neutro bat. Hori egiteak ekartzen duena da, aplikazio askoren benetako izaera utxaldu eta erabiltzailearengan utzi ardura osoa. Eta esan bezala, ez da teknologia neutro bat, ez gara ari bizikleta bat nola ibiltzen irakasten, baizik eta egiten ari garena da, benetan, pertsona batei laguntzen, gaitasunak eratu ditzen zerbait oso adiktibarekin harreman osasuntxu bat. Hori, da bituze desberdintasuna da hori, eta, no? Eta gaitasun horiek ez dituen neurrian, ez du kontrolatuko, baizik eta kontrolatu izango da, eta ondorioa pairatuko ditu, izan osasun mental arazoak, ziberjazarpena, atentzio gaitasun gabezia, eta bar luze bat, ez da. Beraz, abia puntuak garbi utzita, beharko genuke legislazio koherente bat eta aplikazio seguragoak, ez da. Era bat, eta ja, hortaz gain, bide lagunak, ez? Guretzako hauek dia pilare garrantzitsuenak, ez? Bide lagunak hau kolektiboki erantzuten laguntzen diena, eta baita ere ez
uzten, esanko ganduke, norbanakoan, baina esan dut bezala, ez, ardura guztia, eta gu helduak ere esan ez, gai guzti honetan gu nun gaude, ez, nun egon gera, ze hartu dugu, eta hemendikan aurrera ze erantzun eman nahi dugu, orduan, bide lagunak behar dituzte. Hori da, eta hain zuzen, hortaragoaz. Gaurko bi gonbidatuekin, hortaz mintzatuko gara. Bide lagun izatearen beharraz. Elkarrizketa. Gaurkoan elkarrizketan bide laguna zitzein dugu, eta bide lagun bezala, hemen ditugu bi ama, Altsaburuko partaidek, eskerrik asko bide lagun lanak egiteagatikan, eta hor, elkarrizketatxo bat itzengo dugu, pixka bat, gure nerabeen garrasiaz. Eta pixat gaia kokatzen azteko ez, nahiko genuke jakin, nola izan zian lehenengo pauzuak, Altsaburu talde bezala ez, zuen udalerritan, Tolosan eta Urretxun, bai, zer sentitu zenuten, hasiera horretan, eta batez ere zergatik mugimendu guzti hau? Gu Urretxu Zumarragan, printzipioz guraso batzuk, elkarri hizketan hasi ginen, gure inguruan ikusten gendulako gure inguruko gurasoek, seme-alaba zarsuegok zauzkatenek, mugikorra erosten hasten zirela, batez ere, ondokoek bazutelako, eta azkena geldituko ote ziren bildurragatik. Eta guk ez gendun hori nahi, ez gendun arrazoi horregatik erosi behar izatea nahi, ez? Orduan, elkartzen hasi ginen, eta Zarauzko taldea martxan zegoela jakin gendun, eta haien bidez hitzaldi bat antolatu gendun, eta jendea biltzen hasi ginen, lan hortan hasteko, ez? Horretan hasteko. Bai, hori da. Gu hasi ginen, gutxi gora bera, arrazoi berdinengatik, batez ere baita ere gehituko nuke indarrak batzeko intentzioarekin, Tolosan 2021-22 ikasturtean hasi ginen, eta, hori, indarrak batze hortan, intentzioa zen, 3 eskolak elkarrekin aurrera jo. Gutxi hasieran mugikorranen inguruko hausnarketaren gaiari heldu genio, baina gero ja baita ere zentratu ginen hezkuntza eta teknologian. Mugikorraren atzeratze horretan, ze zergati nabarmenduko zenituzkete? Zergatik atzeratu mugikorra? Alde batetik, nik kontraesan handi bat ikusten dut, ez, gaur egun. Nahi ditugulako gure umeak geroz eta kontrolatuago eduki, ez, gure bizitza normalean, babesten ditugu, komentatzen da, ustez behar baino gehiago, ez, egunerokoan, bakarrik bidaltzeko dozein tokitara, eta gero aldi berean, nahi digu eman gailu bat, smartphone kasu honetan, mundu zabalera irikitzen dituena, eta munduko arrisku guztiak bertan daudenean, ez, eta esaten duzu, ez dauka zentzu ondirik, ez, eta uste dela askotan kontzientzia hori falta zaigulako, ez, mundu digital horretan, dagoen guzti horren aurrean, formakuntzari gabe eta desarrolloan edo garatzen ari den zerebro bat, gorputz bat, aurrera dan momentu horretan justu irikitzen diozu ikaragarrizko batea. Miren, justu hori galdetu nahi nizun, mediku bezala ikusten duzu zer nolako eragina izan dezaken guzti honek osasunean? Badaude eragin fisiko esango genduke edo biztarako, nahiko nabarmenak direnak, baino batez ere iruditzen zait, garatzen ari den garun batean horrelako sare sozialak, horrelako dauzkan arrisku horiek garun hortan daukan eragina, ez? Eta bestalde batetik, batez ere orain gaur egun 0-1 urteko ume asko ikusten ditugu pantailari begira, eta ez dakit, zatik hori gure aurrak adibidez hori ez dute pasa, hainbeste denbora, ez dakit aurroiek, hemendik 10 urtetara nola gongo diren, horren ikusiko dugu. Ondorio gongo diren. Eta ez dakit zuzenean ezin dugu hola gasan, baina egia da osasun mentalean argi eta garbi ikusten dugu, arazo asko handitu direla arazoak, lehen genitunak ikusten eta gaur egun ikusten ditugunak eguneroko lanean, ez? Eta hor, zerbait ere egongo da. Ziur baitz, Lierni, zerbait gehitzeko horren ingurun? Erabat ados mirenekin. Eta horri gehitu nahiko nioke ere, nolabaiteko gurasoen beldurrak sartzen diala hor askotan, ez? Mugikorra emango diegu,
kontrolpean izateko Mirenek esan duen bezala, eta interesgarria izango zan ere, ikustea gure beldurrak non dauden, duintasun guztiarekin, gazteleraz amabilidad esaten dan hitz eder horrekin, baina bai aztertzea helduaren gurason beldurra nun dagon, eta zertarako ematen diegun mugikor hori. Bai, zeinei begira doan mugikor emate hori ez, gehiago nerabe gazte edo ume horrentzat edo helduarentzat da, emate hori hor. Ez hor kontzientzia hartzen dugun edo konturatzen gane, esan dezunen ez, inongo erruduntasunik gabe, baina bai kontzientzia hori hartu ez hor aldaketa hundia dagoia, ez? Bai. Askotan gurea da gehiago. Bai. Beraiena baino. Eta orain, zuek ja, bi mugimendutan sartuta zaudete, mugimendu bakar batean ere osatzen nahi dela, eta indarra handia hartzen nahi dela. Altxaburua Gipuzkoa. Hori da, ze esango zenieke orain, hasi berriak dien batzuri ez? Altxaburua herrian orain lehenko aldi sortzen nahi diena, bi guraso dia. Nola animatu edo zer esango zenieketen? Ez da risa, Ez esan, ongi etorri Matrixera. Osona. Ongi etorri, bueno, eta lasai hartzeko, ez? Lasai hartzeko bidea pixka luzea da, ez guk aldaketak ez ditugulako egin nahi, ez? Baina inguruneak batzutan oztopatu egiten ditu kakotxen artean hori horrela izan dadin. Orduan, bai lasaitasuna, pazientzia, duintasuna, norberarekiko niretzat da oso garrantzitsua askotan amorru handia sentitzen degulako, ez? Aurrera pauso egin eta ezin, ez? Ezin, zuzendaritzarekin, eskolako zuzendaritzarekin arazoak daudelako, edo udaletxearekin, edo talde bertan, batzutan, azkenean talde baten partaide izatea, igeldoko montaña suiza bezala da, ez? Hor ere gora bera handia daude. Orduan, pazientzia eta duintasuna. Zakit Miren, zuk. Bai, erabat ados, baina positibo izateko, gauzak lortzen juten garela, eta batez ere, olatu bat badatorrela, badirudi, ez, ingurunean, gizartean, ez da bai da hor dago, eta naiz eta, bide luzea izan, fondoko karrera bat, zatik askotan burrukan hasten zea, eta paretan kontragolpek ematen dituzunen, nekatu egiten zea, ez, eta bertan bera uzten dezu, orduan, mantentzeko, jarrai dezatela, taldeak badaudela eta laguntzeko pres, beti bidea jasita dagoen tokietan, adibidea daukazu eta horrek lagundu egiten du pixka bat aurrera zen horabide eraman jakiteko eta hor gaudela laguntzeko prest. Gaina netzako niri gustatuko litzaidak esatea eta ama bezala eskerrak mugimendu hau emandan, ez? Ze mugimendu honek ekarriko du beste mugimendu handi bat, esan dezuen olatu hori, eta gauza asko aldatuko dira hemendi denbora batera, orain iruditu dezkegunak oso zaiak dienak, baina izan dela zuei esker. Eta ze polita zen, normalen oso mugimendu gutxi ikusten dira herritik jaiotzen dienak ez, eta goikaldea hainbeste moitu dezaketenak. Orduan, eskerrak, gizartean berriro, bez, olatutxoak moitzen hasi gehala, olatutxo hau behingoz, ez, gure txikitan erabeak laguntzeko, eta gurasoen gandik datorrela, ez? Netzako hori da, badauka konotazio desberdin bat beste mugimenduetatik orduan, eskerrik asko ze olatu etorriko zaio oso ondo, beste askori oraindikan olatu hortan sartu ez dianak, ez? Eta bide zai hori zuek egin dezue alderdi batetikan orduan, mi eskertzea askorentzako gero erreixa izango da, gointzako zuentzako oso zaila izan dan guzti hori. Bai, ikaragarri gaina nabarmentzeko da baita ere, ez? Pentsamendu oso ezberdina dituzten pertsonak biltzen dituen mugimendu bat dela. Errealitate oso ezberdina, bizitza ezberdina. Eta ezagutzen ez diren pertsonak ere bat egin dutela. Lehen aipatu du Altxaburua Gipuzkoak, 30 udalerri baino gehiago daude bertan, 1000 baino gehiago eta hitz egiten ari gara, elkar ezagutzen ez zirenak, eta bat egin dutenak berain txikien ongizateatik. Bai. Nire zuk esan duzun, azpimarra jarri beharko genukela, oso mugimendu berezia eta aberasgarria delako nire iritzipean behintzat. Eta ibilbide horretan, ez dait, zerbait nabarmenduko zenukete, adibidez, gogoan dut, Altxaburua Tolosan egintzen duten pegatinen dinamika hori, zerbait azpimarratuko zenukete, zuek bide honetan agian baliagarria izan daitekena beste talde batzuentzako? Pegatinaren asuntoa oso interesgarria da, gainez orain Malagan ere martxan jarri dute,
Eta Gipuzkoa zuan, Zumaia, Bai, Azpeiti. baino, bai. Urretxun ere. Orduan bai, mikrofonoa bai, bai, zuretzako. Urretxun ere. Eta orduan ikustea, hori, eta gainez, kafe kakotxen artean berriro tuntun batetik atera zan, nere kide batek esan zuen, ostras, hau eta batez ere zan, bi kontugatik egin gendun, bat, bururatu zitzaigun. Pixka bat, lehenoko baloreak sustatzeko, eta gero bestetikan nolabaiteko gure beldur hoiei zuzendutako pegatina da, Askotan kazetariak etortze zaizkigu galdezka, eta zenbat sartu dira, eske ez da hori. Da kasi gurason kontentzionan bat. Umeak ez du behar, ez bali mada urgentzia handi bat, esango ganduken edo galdu egindalako edo ez dauka beharrik, Baina baita gurasoa lasai gelditzeko zerbait gertatzen bali mada, 15 denda ditula, 27 denda ditula, hortarako, bezala, Hori da, eta sarea, nolabait, sarea hor sortzen da. Eta horren beste oztopo buru hauzte eta barren artean, nolabait, hausnarketa bat egitaldera, pena merezi du. Borroka guzti honek pena merezi du. Nik uste baietz, noski baietz, horregatik gaude hemen. Helburua argi dagolako zein dan, gure txikiak guretzako dira dauzkagun altxorrik handiena, eta beraien ongizatea nahi dugu, eta iruditzen zaigu, hemen gauden hoi, oso gai garrantzitsua da horretarako, Eta orduan, kostala kosta, saiatu egingo gea, ez dakigu zer lortuko dugun, baina noski baietz. Aldaketa horretan, askotan, fokoa jartzen dugu txikiarengan, baina helduok ere badugu zer hausnartu, ez da? Bai, asko. Gainera badakigu adibide garala danerako, eta askotan igual zaila da lan hontan astea, zatik zure buruari begiratzen diozunean konturatzen zea, bazuk ere lan asko daukazula egiteko, Orduan, Puntxezkoa, bide laguneta ere du izatea. Bai, beharrezkoa da berriro ere begirada gugan jartzea, Askotan, momentu askotan zentratzegea beraiengan, eta nun gauden aztu ite zaigu. Eta horrek batzutan esan dut, kakazarra, gu, helduok, foko hori, begirada hori, haiengan jartzen dugu hainbeste aldiz, nekatuta daudela, askotan etxean, gaur galdetu jaten azaldu direna, berriro gai honekin, Baina bai egia da, gero esaten detela, nerabea izan naiz, momentu batzutan, eta gaztetasun hortan ere galdu egin naiz, eta berriro ere, nire gurasoek emandako oinarri sendo horrengatikan, berriro ere bideratu naiz, nik uste dut horregatik ere dala mugimendu hau interesgarria, askotan pentsatzen den nire seme-alabak, nire gazteak, etxeko gazteak, momentu batean galduta daudenean esango dutela, ostras, etxean hau eman diate eta berriro ere. Ze garrantzitsua guantxe komentatutakoa, Lierni. Eskerrik asko. Eta gaina importantea, nik semezarrago bat daukat, eta berak jaso du, eta bera mugikorra izan du, eta guztia, eta orain, berarekin nontaz hitz egitean, hausnarketa oso ezberdina egiten du, eta orain eskerrak ematen dizu. Puntu batean, hain lagunekin TikTok kendu dugu, zeziguan, eta behin arten erronka horiek ikustea egiten, eta horrik ustezu nahiz eta orain esan dezu bezala dela, berriro kai horrekin, baina gero era berean guk egiten badugu ez daukate beraiek hainbeste egin beharrik, eta nik uste helduaren helburu hori izan behar dela askotan. Guk gure bide hori garbitu dezak egun guzti hori, Gero beraien atokatuko zaie, beraien garaian beste zerbait izangoa, baina guk egiten malima dugu, bi harri gutxi godia, Orduan, horregatik pena merezi du, nik uste dut burrukak beti. Bai, oso gustora, gaude zola zaldi honekin, baina iste aldera, azken mezurik, bota nahi dezue? Ez dakit, borrokan hasteko duda duten edo asmo hortan daudenei animatu, alde batetik. Eta, saretzeko, guk uste gure indarra saretzean dagola, eta, sare hortan sartu nahi dunak, gerturatu nahi duenak, gerturatu dadila, animatu dadila, bintzat informatu dadila. Uste dut, jende askok oraindik kontzientzia falta izan daitekela, zer erraminta hauek egin dezaketen kaltea ez dago oso argi, ikusten dut, agian ez dagala oso argi ikusten oraindik, eta erabakiak hartzeko informatu egon behar da, eta informazioa badago, eta
informatzera animatzen ditut gaiari buruz behintzat. Mirenek esandakoari gaituko nioke, guraso asko pentsatzen dutela, hementxe daude berriro, ez? Guraso hauekak ematen, eta esan nahi niena batez ere dela imperfekzioz osaturiko perfekzioa garela, guraso hauek, eta imperfekzio hoietatik ikusi dugula honek ez dula funtzionatzen, eta horregatik aldaketa bat egin nahi dugula. Bai, erabat. Ona ze askotan jende asko beldurra izaten duen baitean sartzea, nik geizki egiten hariko naiz, ez geizki egitetik gatozen guzti horiek badakigu zer dagon, ez? Eta orduan goazen aldegun hori hobetzera, ez? Eta perspektiba hori aldatza garrantzitsua dela, ze jende asko ez dela erruduntasunakin edo juzgatuko nautelako horretan ez gela sartzen, ez? Arakatzera, begiratzera, informatzera. Eta ez da lehundik inona horrelako mugimendu bat. Bai, honekin bukatuko du, alegia gauza asko daude urruntzen gaituztenak, baina ezerkez bezala batzen gaituela gure txikiaren ongizatea eta aprobetxatu dezagun taldearen indarra erronka latza dugu eta aurretik. Eta orain, guazen vitamina dosiak ikustera. Vitamina dosiak. Elkarrizketa entzun ondoren, bagoaz vitamina dosietara, eta zeintzun die vitamina dosiak gaur 10 jarriko ditugu hemen Telmo. Bai, bizkor ikusiko ditugu, xe hementuzue liburuan azalduta, beraz guazen. Lehenengoa, erabilera ondo hautatu. Interakzio sozialetan eta gure arreta behar duten pertsonekin edo ekintzetan, bertan jarri atentzio guztia. Alegia, mugikorra bizteatik kanpo, datuak kendu, agian volumena hilo deiak entzuteko, zerbait garrantzitsua balin bada, entzun dezagun, baino gure atentzio guztia pertsona horretan, ekintza horretan. Bigarrena, notifikazioak kendu. Eta mugikorrak zu erabili beharrean, zuk erabili mugikorra. Hirugarrena, mugikorraren parkina sortu etxean, eta bertan ordutegi bat jarri, ez soilik gure txikiek utzi beharreko ordutegia, baizik eta gu geuk baita ere, ez? Bertan usteko gure mugikorrak biztetik kanpo. Bai, laugarren bezala, badaude aplikazio batzuk gure denbora, ez, mugatzen dutenak. Jarri, mugatu denbora, guk ere jakiteko noraino iristen gehan zenbat erabiltzen ari eran. Beste ohitura oso osasuntxu bat izango litzateke, mugikorraren parkinan ustea mugikorra afaldu baino lehen, afaldu pantailarik gabe, lotara joan pantailarik gabe, mugikorra ez eraman eskolara, eta bazkaldu ondoren, mugikorra bueltan izan. Ohitura osasuntxu honek, soilik honek, ekarri du denbora erabileraren murriztea, loaren kalitatea eta kantitatea hobetzea, eskolan atentzioa hobetzea, irakaslearen jarduna eta ikaslearen jarduna hobetzea, PISA informetan hobekuntzak, jarduera fisikoa hobetzea eta interakzio sozialak hobetzea. Pentsa. Eta ez dugu ez legerik, ez instituziorik behar hortarako. Ondoren, purga digitala, ez? Erabiltzen ez dugun guzti hori edo sobran daukaguna, gogoratu gure garuna bete-betea daukagula bestela, egin garbiketa bat. Kendu erabiltzen ez dezun hori, aportatzen ez dagoen guzti hori, garbiketak egin. Eta razionalizatu pantaien erabilera orokorra. Logelak eta komunak ez dira toki aproposenak, badakigu hor zer nolako kontsumak egiten diren, haman komunean diren espazio horietan erabili, eta mugikorrazari gara, baina esan bezala, pantaien erabilera arduratsuat egin beharko nuke, heldu bezala, eta gure txikiei, batez ere 0 eta 6 urte bitartetan, erabat alboratu, ez, kontsumo hori. Eta ja, amaitzen joateko, izango liratezke, alde batetik, kalera atera, noiz benka mugikorri gabe, ez izan beldurrik, oso lagungarria da, gure garunek nolabait eratu duten mugikorraren behar artifizial horrekin mozteko. Zaratatik ateratzeko. Eta batez ere zuri jaiotako erabilera bat egin. Galdetu, ez, ea 5, 4 edo 3 ordu mugikorrarekin ematearen atzean zer dagoen zuri jaiotako erabilera kontziente bat, edo erabilia izaten ari garen. Bueno, ez di gutxi, no? Hor txuzten dizkizuegu. Eta aurreko solazaldian komentatu dugun bezala, bada gai potolo bat, gaia latza da, baino erantzukizuna are eta handiagoa da. Asko dugu jokoan, eta hortarako elkartu gaitezen. Elkarrekin jo dezagun guzti honei erantzutera. Eta gaur bai altxaburua. Inoiz ez bezala altxaburua eta altxa osasuna. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta.
Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.